Zuek zergatik zarete periferika? Periferika bi Y-rekin idatzita. Bueno, euskal kultura panoraman saltzatzen dugun denok ikusi dugu zure lanak, bai argazkilaritza, bai bideogintza, bai arte zuzendaritzan, baina ala eta be, gutxik dakigu zein dauen lan horren atzian Iker Gostategi hain zuzen ere. Beraz, bueno, gaur gurekin zaitugu eta lehenik eta behin gure galdera da, zein da Iker? Olan, Vale. gurozu moduan, zein Vale. da? Bueno, Iker da mutil horiota hor bat, 30 urte dituna. Eta, bueno, esango nuke dala mutil sensible xamar bat. Beak ikasketak, bueno, argazkilaritza ikasketak bukatu osten Bartzelonan moda master bat intzun. Eta pixkat, bueno, irudiakin eta bai soinua, bueno, gorputza, lantzia gustatzen zaion pertsona bat. Ez dakit ze bai naizen hirugarren pertsonan, ni naizenen baino, zuk indezu zein dan, da, bueno, egin dut norbait, baino, bai, hola kontxeratuko nuke nere burua, eta gaur egun, argazkilari zuzendari bezala nabil proiektu desberdinetan lanen, eta pixkat, bueno, hortik gustatzen zait, eta bai, izango nuke dala nire espresio modu nagusia, o espresatzeko erabiltzeten erraminta handi bat. Bai, eta nondi datu zure interesa hartarekiko edo zertan fijau zinen lehen? Bai, ni hasi nintzen, bueno, de hecho, batxillerra ikasi nunen, ni zientifikoakin hasi nintzen, zientifikotik, ze hasieran zer ikusirik etzekan beste bideo bat hartu nahi nun, baina ja horra hasi nintzen argazki kamarakin, pixkat harremanetan, eta hartzen ditun lagunak, familiko kide desberdinak, eta jartzen ditun hor pixkat posatzen, eta esaten niren ze pixkat nire modelo bezala hartzen, kuarrelako lagunak eta bar. Eta beti fijazio aukinun bai naturakin da pertsonakin. Hasiera baten hori izan zen pixkat gehiena, atentzio gehiena deitzeziana. Eta kamaran mundun hasi nintzen, ze osabak zuen reflex bat, bere garaien, Sony bat, eta, bueno, irnezako zen kamara puska bat, hola ondila objetiboekin eta berria baita ere, eta teknologikoki erakartzen zian erraminta bat, eta hasi nintzen pixka trasteatzen, 20 garaitan, hor itotzen ditun lagunan argazkik eta hola, eta ja bat zeon, bueno, gustatzen zitzaiala naturan kokatzen kuadrilako edo lagun familiarrak hor sujeto bezala, eta pixkat osatzen argazki hori. Eta batxillerra zientifikoa, bueno, oso aldrebes guntzitzaian, erabaki nun etzala hori nere bidea, eta zarautzen nintzen ezan artistikoako aukerik eznekan, eta, bueno, erabakik izan zian agatikan han jarraitzia erabaki nun, baina letreta pasan ditzen. Eta hor jak eozta argillo ikusi nun, bideo hortatik junen ulata inain nituen ikasketak baziala argazkilaritzan bideratuta. Eta pixkat hori, investigatzen abertze aukera zeuden eta argazkilaritza ikasteko hemen ingunun zaukeran ezkan, ikusi nun karrera como tal etzeola 4 urteko karrera bat Euskal Herrin. Eta, bueno, ikusi nun Donostintzen eskola bat, Ibasfot izena duen eskola bat, 2 urteko goi mailako kurso bat bezala emate zutena, eta hortxe apuntatu nintzen, eta horri izan zen pixka lehen aldiz nire ikasketak iten hasi nintzen momentua. Oso bai, eta gaur egunera igual etorrita, non kokatzen zara Euskal Herri arte munduan edo non da zure lekua, zure ustez? Ostras, dakit, galdera pixkat zaila, ez? Osea, kokatu nire burua, gaur egun bai kokatzen naiz Euskal Herriko, bueno, sortzaileen arten, ez dakit, bueno, iruditzen zait banabilela gauzakiten eta beste artistakin konparauta, bueno, Euskal Herrin bertan sortzen nahi naizela. Ez dakit nik nire burua nola kokatu, baina bai, bueno, sorte aukiet beste musikari eta beste artistakin laniteko. Eta momentuz guztua, ni Euskal Herrin, bueno, oso presente nago eta asko inspiratzen nago Euskal Herriak. Netzako, bueno, nire sustraiak hauek dira eta hemen daude. Orduan, bueno, oso presente daun, bueno, toki bada, naizta ez naon itxita kanpoko, bueno, proiektuei eta kanpo lana itiai. Galdera oso zehatz bat inbitzut. Jota. Esan duzu, hemengo munduen oso kokatute zazela, mobiruten zara Euskal Herri mailan be, naizta Bartzelona egon zitzen, eta abar, gero sartuko gara hor. Inbitzut, nire galdera da, tabakalerara askotan faten zara.
Edo fanizen zara tabakalerara. Bai, Noiz? tabakalerara junitzan, bueno, jute naiz, baina lehen gurten bastante junitzan proiektu bat atea zitzaialako. Vale. Uste dut, elkartu gitzela egun baten. Eske nik ustete, Daniki bai, eta- eske nik ustete baiet, Uste baietz. bai, esako sarrera, nola da, joatzeitoriko Irudienea izen leik... Ez, Irudienea Durangoko azokako. liburutegiko, Bai, da Media Lab. Media Labeko sarreran, neola, gaina, txartela renovatzen, Izen leike. eta honitzen demora bastante zai, hor, eta zinaten, Dani eta ni, izen eta leike. mutil, bale, Bai. Dani, bale. Kontakot histori xauz esaten han. Vale. Nien seguru zuzitzen noiz, baina gero momentuen, ni gerturatu nintzen zure gana, ze Dani eta nire zen bertan ploterra erabiltzeko. Vale. Gauen ploterrien gauza bat imprimatu, reserbain llegauken, baina arazo bat egon zen orduen, esango nauke ordu bete hon bat edo lan egon gitzelagu atzera, aurrera, bertako teknikarixekin hitz egiten. Arrerara fan, esan, reserva badauko, zatezkoen, ez daukotzue, eta guai, eta emaila erakusten, ez tozue ondo reserbau. Eta holan. Eta alako baten ikusi zentzuan zu beste bi zingo zen, ez daki besti ezin izango zen, baina zuta beste bat, eta gerturatu nintzen zure gana eta esan dutzun, haupa, badakitzu hemen teknikariren bat, bai, ez? Vale, Izan puede leike, ser, es izan que- leike. Koinziditu Justo genuen bai. hor, eta gero esatezun hau, izan zen baita ere, Bai? behaiekin lanen nahi nintzen tabakalerako proiektu batentzako, eta goatzen nahi, zala, medialabeko atzekotan, daudela taller txikik bezala, ploterra erabiltzeko, 3D impresorak eta hola, Izen leike. eta hor, da, pixka, liburutegia eta atzeko parte bezala, Bai. esan dezunen oain etorri Bai, zai. izen leike, ai ama! Gaina hori, eske, nekatai baiekin, oza, beste bi... Bai, bestia genitzen fijau, Bai, baina bai. izen zan Danikin egon eta esatie, usteot ikerrekin hitz egin dutela. Bai, begira. Usteot baietz. Ja. Eta orduan, bale, Beitu. oso kokatute. Jo, kaso inbesteik ez, ni olakotan esango bazenian... Ja, bueno, ez dakit orduan ja harremanetan jarri zinaten erekin. Ez, izen zan, aspaldi, bale. oso aspaldi. Urte bete, nik uste. Eta ez, bai, izan leike. Edo agian urte honen hasieran zan. Jo, ez dakit. Ez, Baina, hogeita bosten zan, zen ni proiektua udara baino lehen esango nuke. Izan leike. Bai, inmaterial jaialdiko proiektu neon izan lanen, eta horre honitzen nahiko buelta ematen tabakaleran, Bai, bai. eta nik uste orduntza Bai. Ez balimana oker. Ba, ondikan, ez dakit podcastakin, ustot lehenauko denboraldi xengigo zen, ondikan Vale. pentsagan bez gonbidatu Ah, vale, eta ostra. gero erabaki gauen. Beitu, Bai? ostra, kuriosua. Baina, bueno, hemen gaz. Bai, Jarraitxo batzut galdetzen, bai. eta aipatu duten moduen, Bartzelonan bizitzen egon zitzen, oinorion bizi zara, zelan aldatu da zure begirada pixkat, bai artistikoki eta bai plano pertsonalien bizitokiz aldatu zaren einien eta. Bueno, nik Bartzelonatik ja bueltatzeko beharranak ala ikusi nun. Ailatu nintzen Bartzelonan pixkat saturazio puntu batea, eta pixkat bai izan zanetzako inflexio puntu bat. Ja enitzan ondo, eta pixkat bai erabaki hartu berri zanula osasunagatik baitare, etxera bueltatziana. Eta, bueno, justu izan zen Bartzelonako azkenengo urtia, masterra bukatu osten, modako argazkilaritza mastera inun, eta pixka zuzendaritza jorratzen zuten master hori, gehi lanen egon itzan, nire gauzak, proiektu pertsonala jorratzen, dana horrebilin itzaneko atope, eta, pixka nire orduan nola neonan atikan eta erabaki jartu nulako, pixka Euskal Herria bueltatu nitzanen izan zen paroi bat. Paroi bat, sortze prozesutik, edo pixkat beti hor sortzen hona izen martxa hortan, geldiune bat, behar nulako, beste, osasun mentalen pixka zentratu, eta horri denbora eskaini. Eta egia esan behar nun, ja saturatutan egon iria huntila, ritmo frenetiko horietaz, eta behar nun pixkat gelditu, eta eskaini, behar nun denbora neri. Eta gaur egun oso pozik, ze emateit, nahi bai herriak eta inguruak asko betetzeit, eta lanak eta sortziak garrantzia handi badaka, baina, niretzako ez da dena. Beste gauzak, bizitako beste elementuek irutze zait garrantzi gehiago dekela. Eta, kontuatu nintzen urte horietan, sortziaz gain, zehola beste garrantzi handia zeiken faktorek. Hala data guztiz, ateatze zaiten zerbait da, sortziana eta bizkat irudiakin lanen aritziana, baino bai Euskal Herrin eta herria bueltatze hori nik uste behar bat zala, eta gaur egun nik uste sortzeko pasa berri izan duten prozesua, eta dala erabiltzeten edo inspiratzen nahi zen,
elementu handinetako bat. Noski. Aipatu duzu, irudiekin lan itxie. Hau da, zure lana ez da bakarrik. Jendi esan leike argazkilaria eta burure torte jakon lehengo pertsona da hartu kamara eta klik itxen dauen ez da hori hortik arantzau doie. Betidanik jakin izen dozu zuk irudiekin tratetako modu berezi hori daukotzula, edo eta argazkilaritik arantzau doiela zure ogibide edo lana, edo noiz izen zan pauso hori agian argazkilari moduko etiketa batetik, edo masterrak emuten zuntzitula zinotik arantzau, esan zabena, artistanaz, sortzailienaz, holan. Bai, nik ustet irudiakin ja lan aiten hasi nintzen momentun ikusten nula eta kontuatzen nitzala, hasieran nien nintzen horren konstiente, baina, kanpoko iritzik o jendiak esandako iritzi horiekin izan zen pixkat, bazeola argazki egiten ditun momentun edo irudik sortzen ditun momentun zerbait kontatzen nula o zerbait transmititzen nula. Askotan igual hitzetan ezin nuna espresau. Eta orduan pixkat hasi nintzen kontuatzen bazalan etzako irudikin edo pixkat argazkikin erakusten nula nire hain bisible etzeon parte bat. Eta ordu, kontuatu nintzen bazeola hortik mundu bat eta netzako bazala espresatzeko modu handi bat, bai. Bai, neako beste galdera bat. Bai. Badaukotzu zuk zure buruakin zer edo ez dakiz sortzeko erabat, edo klitxe bat, edo zer gauza, debekatuta daukotzuna, zure buruai? Ez? Batez. Ez, gaina ja urte bastante, aurrenen galdiz argazkilaritza ikasi nula, eta hor akademikoki eta zer dan ondo argazki bat itia, eta pixkat teknika dana dakizunen, kontuatzea, igual sortu nahi zunak ez tezula zertan teknikoki gauz bat ondo inber. Orduan, ez dakat formula konkretu bat, eta klaro, geho desberdina da baita ere proiektu pertsonalak edo gauza propiok sortzia, edo norbaitentzat lanena izanen enkargo bat itia. Nik normalen, pertsonalki eta gauza proiektu pertsonaletan lan aitetenen asko itet edo asko lantzet barruko emoziok eta sentsazioak. Piskat nik sentitzeten hori, nola atera kanpora, bai argazki, bideo o soinu aldetik. Eta gero baita ere, beste pertsonekin lanen nahi izenen, o beste artistentzat saiatzen naiz pixkat, behaiek kontatzeen proiektu hori, dala disko bat, erropa marka bat, pixkat kontatzeen kontzeptu hortatik nire unibersoa eraman eta hortik sortzia. Baita, bai. Aipatu duzun horrekin, zuzenien sartuko gara berpiztu proiektua buruz hitz egitera. Hemen gauza asko lantzen die, eta asko alor emozionaletik. Ikusi dut, zuk agian metafora emozional horrekin dituzula, soinua uztartu dozu bai, erritmue, argazkixe, irudia. Holan, laburrien galdetute, ze berpiztu gure izan dozu proiektu honekin? Berpiztu nahi nun, ordu, garai hartako Iker. Esan duten bezala, Bartzelonako azken urtetan, ez neon oso ondo. Eta oain ikustet pixkat proiektua perspektibaz behiratuta, proiektu hori azkenen dela islada bat momentu hortan, garai hartako Ikerrek zekan batiburrilo horrena. Azkenen dia irudi sorta ezberdinak, kapsula txikik bezala, bakoitzak pixkat emozio desberdinak jorratzeituna, eta ikustea, momentu hortan nire burua nola zeon, ez? Eta netzako berpiztia izan zen kontuatzea eneola ondo, eta pixkat hortik gelditze hori, Euskal Herria bueltatzea, eta pixkat eskintzea nire buruai denbora hori. Eta netzako berpiztu bai izan da oso proiektu berezia, izan zen aurrenengo aldiz pieza audiovisual bat zuzentzen una, oso proiektu pertsonala izan da, eta eukin un suertia artistazo haundikin kolaboratzeko proiektun. Eta bai oso arrona hon proiektu bat, eta hortik etorri diala, gaur egun sortzen nabilen beste hainbat proiektu, eta hortan pixkat lanen nabil, berpiztu horren gaur egungo Ikerrek nola sortuko luken, ze puntutatik nahi dun sortu, eta ze kontatu nahi dun pixkat, orduan, nabil hortik proiektu horri jarraikortasun bat ematen, eta pixkat hortik ateazian beste adar batzuk lantzen proiektu pertsonaletan. Eta holako proiektu baten aipatu dozun moduen, ixe zure barrenak ustuta itxezu, momentu hortan sentiruten dozun dana jartzen dozu sorkuntza hortara, gero baleike artista moduen, geratzie, zentzu baten esan da utzik moduen. Zure emozio danak hor transmitiru itxezu,
eta behin proiektua bukatutakoen, ja ezingo zara aurretik zinen berdina izen. Total. Zerk beteten zau, gero, zerk beteten dau berriz zure grina artistiko hori proiektu bat bukatu, eta gero, denbora bat egoten da, edo nola dara jesu hori? Bai, bira, galdera oso interesgarri jaite zait, ze adibidez, proiektu hori inunen, gero izan zen fase bat, nola neon pixkat geldik eta kostatu eta zitzaian permititzia geldik egotia, eta ez sortzen egotia. Beti nola honitzen nolako ritmo nahiko azkar baten, esaten nun, ostra, enaizai sortzen, enaizai argazki egiten, ze pasatzea. Baina, kontuatu nintzen oso garrantzitsua zela, bizitzia, eta momentu hortan, denbora eskaintzia nire buruai, lagunai, familiai, bikotiai, eta netzako azkenen pasatako guzti horrek eta esperientzi guzti horiek danak juteia nahi gabere gordetzen eta zure barruko, ez dakit, nahi horietan edo pentsakera horietan juteia, ez dakit, ideak gordetzen, baina ere bai garrantzitsua dela bintzat behin itezunen olako zerbait denbora bat hartzia deskantsatzeko eta zure buruai denbora eskintzeko. Eta ez dela ezer pasatzen. Mateu gaur egun derregorrezen berdezula egunero sortzen, egunero posteatzen, eta nahi guztiz kontrekoa iruditzen zait askotan, zerbait potentia iteko edo lan sakon bat iteko iruditzen zait isilik egon berdezula, eta zure denborak permititzen, eta pixkat, zintzua izaten zure buruakin da esan, zer nahi lan du, zer dakat kontatzeko. Egongo naiz denbora bat, hortan, ez tetela zertan egon behar dan erakusten edo posteatzen. Guztiz. Egunero. Super identifikauta zonduzunak, osea. Bai. Eta gonbidatu askok komentau daue. Bai, berdina. Esango nauke, oin bertan buru etorte jatenak, aurreko denboraldiko azkenak. Bai, jaiotze eta Xabierrekin itzen gau, honi buruz. Euren lana. Euska, irutzen zait, eta honei gabere, danok, sarek nerabiltzitugu, ikusten nahi jendeak ititun gauzak nahi gabe, gaude errueda hortan, eta esatez, ostra, nahi zai publikatzen, nahi gabe dazkau mamuk danak, baina nik uste bai oso konstiente dela izati, oso ondo daola konstiente izatia zertan nahi zen o zer nahi dezunin. Bai. Eta oso garrantzitsua dela permititziare bai, ez bali mazaude kreatibo eta ez bali madakazu ezer sortzeko ez dela ez hor pasatzen. Bai, prozesuan parte da. Bai, eta nik uste bizin berdala, egunerokotasunen bizi, esperientzi berrik probatu, eta etorriko zaizu. Zu berez sortzailea bali mazea, erabatea bestea, etorriko zaizu bizitako hori plasmatzeko modu bat. Igual, ez da etorriko ja, o 2 urteta, igual 3 urteta etorriko zaizu, derrepente bizitako bizipen batetik zerbait eta sortzezu, ez du zertan izan behar, ez igual da marrazki bat, igual da proiektu pertsonal artiakin guztiz, zer ikusilik estakan zerbait, ez dakit. Baina bai dela garrantzitsua pixkat gelditzia eta denbora horri eskintzia, ezer ezitiai, bizitziai, badala, azkenen dana, bizitzatik datoz gero ideiak eta... Eta eskatzu pasitan, nire besta japila bat. Baina itxosula zehoze edo... zure sentimendu hain sakonak, zure bizipenak, zure dana, plasmatu zula arte obra baten edo dena delakoa, eta gero daukotzu nion, eskatzu pasitan esatia, zen necesidade daukot nik hau erakusteko mundu bai? Ez. Guztiz kontrakoa. Eze ondo. Bai. Como? Bai, zan nik indetenetan normalen izan da pixkat, inkluso behar batetik bezala. Bai ematizula bertigo hori, jendeak ikusiko, eta igual esate, ostra, ze gaizki zeo nik edo, mutila hau, ondo dago. Baino, ez, azkenen gustatzen zait, eta naizta hori, pixkat impresionau, berdet, pixkat erakustia bestela, nik uste bai denborakinan ikasteala hori, ze ez nik uste iruditzen zaitolako zerbait, sorkuntza bat, ez dela ziklua izten, edo ez dezula bukatzen hartzaile bat dagoen arte. Norbaitek ikuste ez duen arte, zuk bakazu egotia sortzen, baina norbaitek irakuste ez baiozu hori zutzako da, eta zilegi da baita ere, Baina, nire ustez ziklua bai izteu da honen hartzaile bat eta ikuste unen, zuk indezun hori. Ez dakit. Nik esango nauke, beharraz zuria izatiaz gain, kolektiboki be badauela behar bat olako lanak ikusteko. Esango nauke, naizta ez jakin, baina esango nauke Euskal Herrixen eta orokorki kultura plano baten
beharra badauela. Berritzeko, zure lanak badie berritzaileek tradizionaltasunakin apurtzen dozu, pixkatxo bat, esango nauke. Orduen, naizta ez jakin, nik uste dut eskertzen die, ez? Pila bat, bai. Osa, hartzale moduan pila bat. Pasa zaitenen ni aurren egon berra eta proiektu bat, bueno, gorpuztia, eta esatia, bueno, indeten proiektua edo bideoa hau izan da, eta hemen honi horrek bai inponitzeu, eta badao nervio estra bat, ze azkenen momentu nahi ikusten jendean reakziok, eta nahi gabere, bueno, badao beti hor, mucho ador bueltaka, ez dakitan síndrome del impostor, o zer deitu, askotan dudan jartzen zula zure lana, eta esatetzu, ostra, baino, geure bai ikasiet, ondo dona baloratzen da esaten, ez lan hau ondo ingenun, ze, bueno, nik barkarka sinatzet eta, bueno, proiektu pertsonaletan igual, nire proiektu bezala dijua baino ekipo batekin lana izan duet, eta oso garrantzitsua dala irutze zait, bai, eta behaien, bueno, pertsonak aipatziaz proiektu bat indezakezuzu bakarrik, baina jendeak initezunen dana elebatzea bastante, eta beste indar bat hartzeu. Azkenen, norbeak dakinak beste jakintzakin apoiauta, iotzea dana eta proiektua nivela bastante. Bai. Eta berpiztura bueltauaz, hor emozioak lantzen die. Kontau zelan dan emozio bat hartu eta hori lantzeko prozesu doze, pauso batzu dauzkotzu konkretuek, edo eta prozesuan fateza lantzen, eta gero behin sortutakoen, zelan egiaztatzen dozu benetan transmitiru gurozun hori transmitirutie lortu dozula, zein izeten da atzera elikadura prozesue, edo hortik? Berpiztun kasun nik, asintzan ansiadia ja, sentitzen, eta, eukiko nituen ordun, 25 urte, 26 urte. Eta ordu arte, beti izan naiz oso mutil sensiblea, baina inoiz ez dut, terapia ordura arte ez nun zapaldu. Eta ja orduan hasi nintzen, ansiadia, bildurrak, bai gauza honak eta gauz txarrak pixkat bizitzen, baina oso intentsuki. Bartzelonan nintzen, justu. Eta berpiztu hasi izan, pixkat, burua etortzen zitzaizkian ideiak hartzen, eta oso bisualan naizen hontan beti naho referentzi gordetzen. Ikuste ditutela revista baten, Instagrametik, bideoklipak, pelikulak, juten itzan kapturak gordetzen, eta derrepente kontuatzen itzan, ezin egon nahi. Ezin egon nahi lotutan eskala uniberso moduko bat irudi aldetik. Eta esaten nuen, ostra, hau nola transmititu nahiko nuke, o nola emango niokenik pixkat dakaten honi forma. Eta hola junitzen, emozio ezberdinak lantzen, ikusi nuen arte nire saloia, sala zeola guztiz paretadanak beteta, referentziz beteta, moodboard gigante bat sortu nuen, eta ikusi nuen, klaro, bakoitzetik ze histori kapsula txiki sortu nahi nuen. Eta hola sortu zen kasu hortan berpiztu, bai. Jo, esan bitzut, beti inbidixa hondixe munduzt olako bisuala dan gentiek. Nik adibidez, emozioekin tratetako orduen izen pertsonalak edo izen zehose sortzi gurotela horreitatik, beti joten dut idaztera, hitzetara, hitz egitera edo eta pentsetara, baina bisualki espresetan dan gentiek, emoten dut kriston inbidixe. Ez dakit, ari, zu zelan kokatze zara hortan, zesa bisual haue edo... Ai, ni guztiz niri asko guztita jati idaztia. Eta... Nei adibidez hori kostatzen zait, eta askotan itet, pixkat nire burua behartzet, esatea, ikerri datzingo dugu aurrena, zer nahi zu kontau. Eta egia da berpizuko prozesun, zehola idatzi eta pixkat netzako emozio, sentsazio bakoitza zertzan, eta ze imaginaten uno, ze irudi etortzen dita iskian. Eta gero, hori, irudiakin lan aitet, baina ebidez, netzako ere bai oso garantzitsua zen berpiztun soinua lantzia. Eta beti argazkikin dituten hortan, derrepente argazkia mugimendun, bideoa landuz, beste movida bada. Eta soinua, eta irudien kortekin beste gauz bat transmititzezu guztiz. Orduan, Aitor Bigaz editoriakin inun lana, eta soinuak baitare oso garrantzi importantea eukizun, Joel eta Xierrenteriakin inun soinuan lanketa, eta badaka pixua handi bat. Oain pieza ikustezunen asko transmititzeula eta asko esateula bai irudia, baina soinuak baitare. Eta hori, asko bideo aldetik ez da
bueno, plano oso erok daudela, baina badia argazki nahiko, bueno, potentek edo ikustezula ez duzu, ostra, irudi horri beira ja transmititzeit. Eta, bueno, gero ere bai gustatzen zait, nik transmititu nahi nun hortatik, hartzaileak, nola hartzeun, ze transmititze jon, hori ere oso polita iruditzen zait, eta pixkat, behin ja pieza osotasunen ikusita, noa eramateun bakoitza. Bai. Ta azken aldixen ze daukotzu esku hartien? Zerekin zabitzoin bueltaka, ze sortzen, ze komentableikena, edo... Ikusi dau zeo zertxo bait Instagramen, agian? Bai, nabil, bueno, berpiztun, bueno, jarraipena edo, bueno, berpiztu bai bukatu zan garrasi bat egin, netzako bazalako ustuketa potente bat, etorri nintzanen honea eta pixkat, laguntzen zian, bueno, ez dakit, ariketa bat, edo, eta, bueno, banakan hor garrasi jakin zerbait, zala netzako oso sanatzailea ustutze ziala pila bat, eta idatzitan ekan proiektu bezala. Eta, bueno, Azpeitiko sormen beketa aurkeztu nintzen, eta eman ziaten proiektuarekin lanen hasteko, eta pixkatai naiz, bueno, garrasian bilakaera desberdinak ikertzen, sortzen, irudi, bueno, bideo, argazki, soinu, eta gero pixkat performatibidadiakin baitare. Instalazio moduko batzuk sortu ditut, eta pixkatai naiz garrasi desberdinak ikertzen bezala eta horiek sortzen, ez dakitena bukaeran edo zein izangoan finala, proiektu honen finala, baina hain naiz pieza desberdinak sortzen bezala, gustatuko litzaiakena futuro baten, igual, erakusketa oso baten elkartuz eta hola. Eta baita ere, hain naiz pixkat, azkenen urtetan gehiago jartzen nik kamaran aurren. Eta hain naiz pixkat, bueno, autorretraton proiektu batekin nabil baita ere, hain naizela pixkat kamaran aurren ni jartzen eta argazkian ni egiten. Hori ezoiko izeten da, Bai, eta kostatzen zaiten gauza bat, ze beti honaiz iskutun bezala eta tapatuta bezala edo, ez dakit, nintzen inoiz horren presentateatzen, baina hain naiz pixkat lanketa hori egiten eta hau sartzen kamaran aurren jartzea eta nire fazeta bisiblek erakusten, baina ez hain bisible daudenak baita ere ateratzen. Piskat alter ego moduko batzuk, eta igual hainbeste gustatzen eta eskiten ere fazetak, horiek gorpuzten. Amaia Aurrestila makiladora eta protesikin lan aiteun artista batekin nahi naiz lanen, eta piskat hor pertsonai desberdinak sortzen. Askok argazkitan gelditziala, baina beste batzuk mugimendu badak, Orduan ikustet, derrepente argazkia ez dela, argazki izango. Igual mugimendu daka, igual bideoa da. Orduan, horra naiz pixkat jolasten, eta kontuatzen nahi naiz, bai garrasiak, berpiztuk, eta oain, bueno, autorretraton mundu horrek, aizeitela danak elkartzen bezala izaizkitela. Ez dakit ze formetan, baino bai, berpiztu nahi dut. Zure metaversoa, zabizitzen. Bai, izan liteke, bai, ez dakit. Osea, berpiztu adibidez oain idatzitako gauzak, diak gaur nola nahon sortu nahi duten gauzak, nola grabatuko nuken eta nola aterako nitzaken. Eta igual ni nahi dut atera kamaran aurren. Orduan, bueno, bada autorretratatze modu bat, garrasiak zerikusia handia dakana, leheno desahogo puntu bat ansiadiakin lotura asko zekana, oain irrintzia naiz ikertzen baita ere, beste garrasi mota badala. Orduan, bueno, hortxe nabil, ez dakit noa eramango nauen guzti honek. Hori hona da. Bai, Oso ona, bai. Gusto eta azkenen badakat pixkat behar hori bai hortan zentratzeko eta denbora hori eskaintzeko, baina azkenen, bueno, autonomo izan da enkarguko dazkat, beste entrega batzukin berra, eta orduan, bueno, hor da, beti lana eta denbora, eta bai, soldata irabaztian, bueno, hor balantza hori. Baina, bueno, momentuz, gustoa, 2026 hau oso gogoz, eta indarrakin hartzeko gauza hauek. Zuk, badaukotzu ikusten dozu lan, ez dakit trend esan, edo beste tendentzia berriren bat edo lan, agian ondikan Euskal Herrixen hainbeste ikusi ez duena, eta esaten dozula, bale, honek hemendik 2 urtetara eukiko dau sekulako garrantzia panorama kulturalien, edo zerbait agian nazioartien ikusi dozuna, eta esasuna, Euskal Herrira helduko da, ja gutxi falta jako Euskal Herrixen be ikusteko edo. Esango zauke? Ez gero beste aldetik, bai ikustet Euskal Herrin sortzen nahi dian gauzak badiala, bueno, ez dakit berritzailek, edo mundun zer da honakin ikusita, ez nuke esango zerbait, bueno, ni dakitela behintzat hola identifikatzatela horren, klaru,
etorriko ala ez tekitzen bat urtetan, ez. Osea, nik adibidez modako mastera inunen moda aldetik handa, bueno, osea, ikuste dituzu nola dijoaztin, pixkat, errueda horiek. Bai, xopatroiak edo. Bai, nola jartzeian tendentzia batzuk eta nola dauden prenda batzuk nun jende konkretu batzuk jarri dituzten, horregatik jendea zida behaieke bai eramaten, jende horrek normalen izatidala bai, o influencerrak edo jende didurudunak eramaten dituztelako multimarka gazteia prenda hori sortzen behaien erara, eta orduan moda adibidez erropa aldetikan hola dijoa. Gero, arte sorkuntzan, eske, osea, ez dakit, osea, proiektu aldetik eta sorkuntza aldetik esango nuke taktika eta sortze metododanak asmatuta daudela. Osea, dena inda dago. Orduan, nahi gabere referentzitatik itea lana, eta irutzen zaiz, naizta iruditu hori, zerbait oso berritzailea dela, eske, ondela urte pila bat inda da, horregatik sorkuntza edo arte, bai, kreazio bezala moderno izatiana, gaur egun inteligentzia artifiziala, adibidez. Erraminta nahiko berria dela. Bale, hori bada. Eta sortzeko balio da buena pila bati. Bai, eta daude proiektu oso interesgarrik, ikuste dituzunak nola erabiltzeuten inteligentzia artifiziala. Enplania regeneratiba eta lakoak, hori da, superguai. bai, eta momentun bertan, eta badaude gauza horiek, bai, igual horiek bai dituko nioke moderno edo berritzailek. Eta zein esango zauke dela, ja, bukaera baten muten fateko, eta azken tesi moduen. Zein esango zauke dela artista baten edo sortzaile baten helburue. Berak barrutik sentiruten dauen hori plasmatzi obran, edo eta ikusli zehoze sentiru araztie, nondik abiatu biko litzateke? Edo nondik abiatzez arazu? Nire ustez da beak barrundakan hori kanporatzia. Nire ustez bai. Nire ustez, osea, hola ite balima da lan, irutze zain nahi gabere hartzaileak interpretatuko gula era batea o bestea. Nik ustet lan hain berdala norbeak kontatu nahi dunakin. Ni bintzat hola itet. Eta, obviamente, lortze balimaet transmititzia eta jendia pixkat, impactatu edo esatia, ostra, proiektu honek edo ikusitako honek muitu nau. Gustatzen zaizu, obviamente. Igual da, movida bat oso desberdina zu pentsatu zunetik, baina gustatzen zait, bai, entzutia feedback horiek eta bai, interpretazio desberdinak. Oso ondo. Bai. Bukatzen fateko ingoitxo pare bat jolas. Vale. Honek izaten dien betiko jolasa gomidatu danekin itxaitxua. Bai. Eta, Ari. Bale, nik hastiko naz, lehenengo jokua da bata edo bestea, beraz, esango zut, bi gauza eta zu aukeratu bat, Vale, pentsatu gabe. Vale, ez da justifikatu berrez, ez? Ez. Azkarra da. Vale. Vale, bakarka sortu ala kolektiboan. Bakarka. Arriskua ala kontrola. Kontrola. Lehenengo ideia ala azkenengo forma. Lehenengo ideia. Oiua ala isiltasuna. Oiua. Kaostea ala egitura. Eske, askotan bilak nahi ditut aukeratu. Hemen ingeike salbo ezpen bat, hemen bisik. Baina eske askotan da, como, batetik hasten naiz, baina gero bestiek garrantzia ukitzeu. Bueno, kaosa o... Egitura. Egitura. Ondo. Bai. Eta, oin guean zaila bengo jatzu. Hau da sinonimoen jolasa. Vale. No sudore. Bai, me falta agua. Ontxo, pitxerra. Lasai. Hau da sinonimoen jolasa. Vale. Eta hemen nik esango zutitz bat. Ta zuk bota biozu, hitz horrekin burura etorri jatzun lelena. Vale. Eta izango da bat, holan. Vale. Azkarra. Vale. Prest? Bai. Irudia. Argazkia. Arriskua. Arriskua? Bai. Bildurra. Euskara. Etxea. Kolektiboa. Familia. Etorkizuna. Iragana. Ados. Ondo, mila esker, hori esan. Zuei. Ba, esan dizut olak. Azken ontan jarri zalgo apuruen, Ez que, zero, zera dakat, hola, Gonbidatu danek esatezko, honek diela esalenak. Bai, osea, Bai. esatete, ze kontatzen, osea, kostatzen zait, hortan naiz oso, eta igual, kantu favoritua, pelikula favoritua. Die galdera batzu niri bez jaten agustan. Osea, eta hola, osea, naiz oso motela, eta gaina, balimadak itzai da hola,
Ez, no, ati, Lasai no, ez da zuzen. baino, Oso ondo indozu. bueno, Jo, eskerrik asko, sola saldi ederra. zuei, gonbitagatik eta plazerra. Baita